COVID-19 dela eta bizi dugun alerta egoerak arrisku larria ekar dezake guretzat, emakumeontzat. Agian, bikotekidearekin, seme-alabekin edo beste senide batzuekin etxean konfinatuta egoteak aurretik sufritzen ez genuen antsietate egoera sortzen digu. Edo aurretik sufritzen genuena, baina ez ginen horretaz konturatzen edo kontrola genezakeen. Orain izan ditzakegun erreakzio guztiak normalak dira, eta normala ez den egoera honi erantzuten diote. Gaur egungo ziurgabetasunak ondoez eta tentsio ugari eragin ditzake. Gure enplegua galtzeagatik edo galtzeko beldurragatik, arazo ekonomikoengatik edo konfinamendua dela eta larriagotzen diren familia tentsioengatik. Baliteke egoera anormal honek eguneroko gatazkak beste modu batean kudeatzen ikastera behartzea. Baliteke aurretik gure bikotekidearekin eztabaida bat genuenean edo gure seme-alabekin egoera jasanezina bihurtzen zenean, haizea hartzera irtetea. Orain ezin dugu hori egin, beraz, garrantzitsua da ulertzea bizi dugun egoera hau aldi baterako zerbait dela eta antsietatea denok sentitzen dugula. Halaber, gerta daiteke isolamendu aste hauetan konturatzea gure bikotekidea haserrarazteko beldurra dugula. Pentsatzen, sentitzen eta egiten dugun guztia zalantzan jartzen digula. Ezin garela senideekin eta lagunekin komunikatu berago gaitu gabe. Hau bada zure kasua, eskatu laguntza. Baliteke indarkeria hau gure bizitzetan aspalditik egotea, edo gaur egun dugun konfinamenduak indarkeria hori agertzen laguntzea. Baina geure burua arriskuan ikusten badugu, garrantzitsua da isilik ez geratzen saiatzea. Egoera jasanezina bihurtuz gero, garrantzitsua da prest egotea. Ekintza plan bat edukitzeak murriztu egin ditzake sentitzen ditugun antsietate mailak, eta ahal dugun neurrian egoera kontrolatzeko aukera ematen digu. Horregatik, saiatu zure telefono mugikorra aldean edukitzen, baita zure dokumentazioa ere. Etxetik azkar ateratzeko beharra baduzu, gogoratu kalean egoteko debekua egon arren, hau ez dela aplikatzen zure irteeraren helburua indarkeria kasu baten aurrean laguntza eskatzea bada. Garai zailak dira, baina antsietatea, beldurra edo ezintasuna agertu edo hazi egin badira, eskatu laguntza egoera larriagotu baino lehen. Horretarako, Astigarragako udalak profesional talde batek artatutako telefono bat jarri du martxan. Astelehenetik igandera egongo da abian, goizeko 7etatik gaueko 9etara. Deitu, utzi mezu bat edo bidali WhatsApp bat 688 804 672 telefonora.